marrazkia naiz? Ipotxa naiz! Ez. Zer dugu lagun? Bux! Besarkada bat lagun! Zer kekarri zaitu marrazkien mundura? Ordenagailu batek semea baitu dit. Tom! Zer da hau Matrix? Zer egin diozu domea? Semea bereskuratzeko nire aurka jokatu beharko duzu saskibaloia. Zure aurka saskibaloia? Jokalari handien taldea izango da. Rintin, horixe behar duzu. Ni arduratuko naiz, Sam, tiroa zuretzat. Zaila gaitezen berriro mesedez. Berreskuratuko dugu zure semea, benetan. Zer jaso da? Doktore utzi naute. Eta orain, hemen gun eskoa! Neurea! Ez zen nirea. Nire naiz agustu zalea, baina dirua beste taldean daukat. Erregea! Laster galduko duzu familia! Eta maite duzun guztia. Gu behintzat liberatu gara. Bai, eta marrazkiak ezabatu egingo ditugu, beraz... Tira lagunak, marrazkiek ez dute amore bate. Horra irtetekotan, marrazki irtengo gara. Partida irabazita semea berreskuratu behar duzu. Aurrera marrazkiak! Gora! Ikusiko dugu! Kantxara orain, marrazkien taldean, koiotea! Makina koioteak jaurtitzen eta jaurtitzen ari da! Ikusi espano. Bultzada bat behar dugu, arma sekretu bat. Zer diozu, Amona Martiniak hartzen ari da etengabe. Animatzeko da.